nire lehenengo gaua hemen seminarioan, ni pentsatu neban, hemen orain 5 urte, hemen barruan, baina oso azkar pasatu direz, oso azkar. Aitak esan ziti, nola bera monagioa zenean, kanpaiak, soga batekin jotzen eban ez, eta ni geratu nintzen horrela, eta baina, soga batekin, eta zer zinean, ni monagioa, eta zer da hori, ni galditu nintzen aitari, monagioa, altaran laguntzen dagoena, abadeari, eta, bueno, eta, ni monagia izan dut. Zortzi urtegaz, ni eske ikusi nuen oso ondo. Hori, argia ikusi neban, argia. Ez neban ahots bat entzun, ez gauza hauek, baina hori barruan, zeuk sentitzen duzu gauza handi bat, amak, negarrez ez izan. Berak pentsaten eban, seminara sartzea edo abai izatea, misinoetara jutea zala, mendik urrun, eta, aitak ondo, gaur abai izatea, ez da erraza, baina, ondo. Eta gero lagunak, denetarik, batzuk oso posik, eta beste batzuk, nola sartzen zara hori sekta bat da edo horrelako gauzak, ez? Baina beti errespetuagaz. Euskadiko seminaristarik gaztena izen daz. Donosti niru seminarista dauz, eta Gasteizen beste hiru, eta neu nintzen gaztena. Baina aurten sartu da Borja, eta 18 urtegaz, eta erreloa hartu dago. Oain dela hiruzpala urte, hemen geuden 3 seminarista bakarrik, eta hain 8 gauz. Eta horren urtean ez dakit zenbat sartuko direz, baina badauz handi hortik inguruan, hortik jendea ez, sartzeko. Bizkaiko apaisak gehienak edabekoak direz, eta ez dakit non dagoen media, baina igual 75 edo 70 urtetan. Errealitate bat da, hemengo parrokiasko, ez daukatela mesarik, Elizbarrutian, Bizkaian, Domeketan, badauz 80 parrokia, 80 parrokia mesabarik. Eta, klaro, hori problema handi bat da. Ez dago zelakoa barik, mesa mateko. Txikiak, ez dakite, baina badakite, ez? Daukate, ez dakit nola, jakinduri oso sakon bat, baina igual ez dabe ondo ateratzen euren burutik, baina nik usten dut bereik zerbait esan den da benean, nik badakit zer esan da ben, ez? Baina igual ez dabe ondo esaten da. Da esperientzia oso ona. Jaunartze egin ondoren guztia kendu gara. Egin dau eta dago bukatuta. Fina meta hori da jaunartzea. Ez formazioaz, katekesia hori berdin da. Berai gura dabe, berai umeak eta semeak jaunartze egitea. Eta horregatik umeak egiten dago etxean ikusten dagoen gauzak, ez? Komodidadea eta gauza hauek geure gizartetan dauz. Eta, klaro, Jesusen bizia esan horrelakoa izan. Eta Eleizak Jesusen bizia eskaintzen dago. Eta Jesus txiroekin zegoen, umekin zegoen, eta, klaro, gaur gauza hauek, ez da modan, da apartatu behar direz, ez? Apartatu behar direz. Eliza ez da bakarrik aita santua, eta obispoak, eta kardenalak, Eliza, neunaz Eliza, eta kalean dagoen jendeak be Eliza direz. Jendea pentsaten dau, hori, Eliza da hori jerarkia eta gauza hauek, baina Elizan be, laguntza asko
asko egiten da, ez? Karitasen, neu Karitasen nago, edo hirugarren munduan, eta Elizaren sinonimo bat da laguntza. Ona sartzean gauza asko utzi behar dira. Gauza asko. Adibidez, nobio bat eukitzea, hori utzi behar da. Edo lagunak. Geure parranda egiten dugu, baina igual ez kalan ikusten dugun parrandak. Gaur egun parrandak zer da alkohola, drogak, sexua, hori dira gaur egungo parrandak. Eta beste modu batera divertitu eginke ez. Hori urtekin konpontzen da. Urtekin. Baina lehenengo urtean, nik ikusten eman, ja bariko esan, eta txera. Baina familiekin egon bar gara, Ni juten naz domeketan etxera, eta jaten dut neure gurasekin, eta naia, eta batzutan, gutxiago, lagunek ikusten dudaz. Baina, klaro, ez da gauza arreza, guztia utzi dugu hemen egoteko. Geure bizia, inkoari eta leiziari emateko. Eta gauza asko utzi behar dugu. Geure bizia, eman behar dut hori, parroki baten, herri baten, ez daki zein herritan, baina han eman behar dut nire bizia, eta han egin behar duaz lagun barriak, eta hori zen behar da nire familia berria. Badokat beste familia, baina, ni abadei aita esaten zai ez, aita. Eske aitako moduan da, abadea. Gazteak igual pentsaten dabe, hemen hau aspergarria da ala, edo seminarista baten bizia oso aspergarria edo, baina ez da horrela. Egun guztiak, berdinak eta ezberdinak direz. Egun guztiak. Norbaiti esatea. Eske seminarian, etorri eta ikusiko duzu. Nola bizitzen garen, nolakoak garen. Pertsona normalak. Geure defektuekin eta defektu askoekin. Eta baina hori sekretua ona etortzea ikustea.